genero geratu ginen aula honetan eta bakoitza jarduera bat dauka. Adibidez, nik pintura tailerra egiten dut edo beste hainbat gauza eta bakoitzek bere jarduera dauka eta hitz egiten dugu guztiok gauzak egiteko eta dos jartzeko. Lehenengoz egin genuen publizitatearena, beti egiten duguna, programa egiteko. Gero zapien lehiaketa eta ondoren hainbat aktibitate eta egin genituen. Gure ustez urte honetan jende asko parte hartuko du. Adibidez jarri genituen bazkarirako tiketak salmentan eta egun batean ia 200 saldu ziren. Orduan uste dut nik jendea urte honetan nahi duela parte hartzea jaizetan eta bestaletik adibidez kamisetak atzo jarri genituen salmentan ere eta saldu ziren guztiak. Orduan nik uste dut jendea parte hartuko duela. Honetan hiru berbena daude. Zer eta igandea jaieguna de, bueno, azelera jaieguna denez igandean egongo da etorriko da remix. Gainera beste hainbat aktibitate daude, txikientzako, helduentzako, gure playbackak oso ondo daude eta uste dut urte honetan ja 8.000 dela eta pasaden urtean 140 baino gehiago parte hartu zuten. Orduan nik uste dut jendea urte honetan ere parte hartuko duela asko. Espero dugu euria ez egitea, baina guzki egiten badu, nire ustez jendestatuko da lutsana aste honetan. Hiru urtea daramagu app lutsanako jaiaren apparekin, Play Storeen deskargatu aldena eta urte honetan ingelesez egin dugu ere. Jendea pues eta euskaraz noski eta gazteleraz. Bestaldetik, lehen esan dudanez, hiru berbena etorriko dira urte honetan, orduan, bat gehiago, beste urteekin konparatuz. Gainera, egingo dugu herri bazkaria, astelenean, Bazigorta kalean. Eta beste bat oso garrantzitsua, tabernen arteko lehenengo pintxoen lehiaketa. Osea, taberna guztiak, 8 taberna uste dut parte hartzen dutela eta beraiek pintxo bat egiten dute eta jendea eros egiten du, botoa eman eta irabazten duenak, pues plaka bat emango diogu tabernarentzat eta honetan pregoia egingo dut, ez dakigu oraindik nork egingo duen konkretuki, baina lutsarako tabernariak edo komertzianteak egingo dute, bi pertsona, bat euskera eta bestera erdaraz. Eta erabaki dugu haiek egitea lutsana komertzia edo tabernarik gabe ezen izango berdina. Gainera haiek festetarako diru asko ematen dute, urte honetan uste dut 5.000 euro baino gehiago. Eta oso importanteak dira festetan eta nik uste dut berarien momentua behar dutela ikusteko lantegi txikiet, oza, inbertitu behar dugula, oza, diru eman behar diegula komertzo txikiei eta ez beti handiei. Karri ditugu gauza guztiak eta espero dugu guztientzat gustatzea. Gainera, kritikak ere gustatzen zaizkigu, baina kritikak hobetzeko. Ez bakarrik, por kritika. Eta animatzen dut jendea etortzea, diskotekak badaude urteko larun bat guztietan, baina lutsanako jaiak hobeto dira. Hobeagoak dira eta jendea etorri behar dut.